Aupa! Hau, erosiko dut. Primeran, oparia da? Nola? Opari paperean bilduko dut? Ez. Bere ala jantziko du. Aizu. Zartelarekin ordainduko duzu? Bai, tori. Primeran, pina idatzi eta berdea sakatu? Bai. Barkatu. Bai, izan. Horratzeko belaretako horiek? Hauek? Ez, eskuinekoak. Hauek? Horiek, ikusi nahi ditut. Nola ez? Hartu. Oso politiak dira. Beste pari bat? Zenbat balio dute? 30 euro. Hartuko ditut. Erki. Besterik? Ez. Amane, Ez, mila esker. Ederki. Pina eta sakatu berdea. Listo. Zoragarri, toritik eta. Mila esker. Beste bat arte. Eskerrik asko zuei, ondo izan. Beti berdin, Sandra. Zer? Ikusi eta erosi. Aizu, kapritxo bat da. Kapritxo asko dituzuzuk. Bai, baina nire kapritxoa zuzara.